hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Korrika abiatu da, eta Durangon beroketa ariketak bertsotan egin dituzte. Tokian tokiko bertso eskola eta euskaltegiek antolatzen dute bertso korrika. Eta publikoan euskara ikasten ari den jende asko bildu zen plateruenean. Horregatik, aurkezleak ahalegin berezi egin zuen denentzat ulergarria izan nahian. Neube batuaz saiatuko naz, zen naz bez eta batuaz, baina gatze girate. Ez hautziet, bertzolariteri, euskara ikasle asko zauzila hemen, gura horrien, eta aldik eta ulerkorren eiteko. Eskerrik asko bertzo saioa, beti ez da joaten erraz, gaur hau beterik giroa bero, ta gu laurok ere eraz. Espero dugu gaur ikasleok, gozatu izana euskeraz, laster abarkaz batuaz eta zuek denok bizkaieraz. Amaierako agurra zuen hori Igorre. Aurretik jolasean aritzeko moduko ariketak proposatu zizkien abarkasek. Adibidez, hitz ezkutuarena. Galderak eginaz eta pistak eskatuz, berak ez beste guztiek ikusi duten hitza asmatzea egokitu zitzaion, hasteko Igorre Lortza berari. Zer da persona edo arima egoera? Bat izan behar bada, bigarrena bera. Orduan kontzeptua abstrakto xamarra, zein den asmatzea da falta den bakarra. Ez dakit zer galdetu, eman pistaren bat. Ez jakitearekin zeo zer badaukat. Ez da ignorantzia izango ba unai, baina bide hortatik jarraitu zazu bai. Zer da ez jakitea ala ez ulertzea, liteke pentsatzeko denbora hartzea. Hori bertzolariak ez du asko egiten. Egiten duenean hain justu da ematen. Kantatzen ez denean entzuten dena da. Nire laguntzari esker bideratu zara. Beraz zeuke esan zazu, lehendik dakizuna. Eskerrik asko Igor da isiltasuna. Hau da. Zer da bizigabea edo biziduna? Bizidunek sentitzen daben oi hartzuna. Oi hartzuna esan da datorkit tontorra. Hortik urruti zoaz etzaite joan horra. Oi hartzuna entzuten da leku itxietan. Batez be igual txarto zuzago zenetan. Negarra izan leike igual olakotan. Sentimendu bat da bai ondo zabiz hortan. Ezote da izango agian tristura.
lotuta dago eta sentitzen da ardura. Kaka larri banaz ni arduratu oinaz. Hortik aldre besoaz, ta entzuidazu, ta entzun arretaz. Igual zeo zer txarto eiten dozunean. Zigorra egoten da hortxe azkenean. Kargatuta sentitzen dan zeo zer hori. Ez dulak eukileike zainbat kategori. Horren errima on bat duzu garrantzia. Horrekin rima dugu independentzia. Hori ona da, baina sentimentua da. Bueno, ez dakit zer den txibau behar bada. Barzenasek kargauta izan behar lukena. Sentimiento de culpa edo kartzela pena. Hortik ezoaz urrun badu garrantzia. Joe izan liteke ba impotentzia. Bueno, beste pista bat, kontzien ez dakit zer. Kontzientzia baldin bada lortu dut bai joder. Zaila izin da, ulertu da egun, gaztik iztekila ondino kontzientzia askorik. Danak erdiko hartzen dabe, hurrengoek ezingo dugu. Unai zeuretzako, kolorea, berea, dotorea, aberea, abadea, adorea, umorea, konsoladorea. Sortzetikoa omen du, Josef izena berea, ta gaztaroan izan zen, antza nazi dotorea. Denborarekin mudatu, trajea eta kolorea, gertatu ezpalitza legez, behar da gero adorea, dimitituta joan da, Vatikanoko abadea, sartu egin omen da, galdu omen du umorea, norbera debekuaren ta dogmaren aberea, orain errosario bat dauka konsoladorea. Hizkuntzaz kezkatuta, egon gara sarri, baina badira mila momentu pozgarri, zuek barritasuna gugana ekarri, eta guk dakiguna zuon esku jarri, eman diezaiogun
eman diezaiogun Euskal